Kaixo irati zer moduz? Kaixoan, da berrian sartuta, pozpozik. Gauza askori buruz hitz egin dugu hemen, eta aipatu ditugu gauza potoloak ere, 8. atalera iritsi garen honetan. Bai, bakardadea, errua, 30. krisia. Gai zailak horietako asko, baina batzuetan hitzik laburrenak dira esaten zailenak, adibidez, 2 letrako hitz bat, ez? Irati zuri asko kostatzen zaizu ez esatea? Batzutan pertsonaren arabera eta egoeraren arabera. Gai horrekin amaituko dugu orduan lehen denboraldia, gaur arituko gara, ez esateaz, mugak jartzeaz, geure buruari ez esateko aitortzen diogun gaitasun hortaz, ez esaten ez badidazu, hasiko gara. Az gaitezen. Ez zain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu bizkarrekin. Asko hitz egiten dugu mugak jartzeaz Irati, baina zer da zehazki mugak jartzea? Ez esatea, onaino esatea? Bai, adibidez, baina askotan ezakigu zer den errealki mugak jartzea edo nola jartzen diren, ez? Eta niretzat, edo nik uste, mugak jartzea dela bai nire buruari, eta bai aurrean dugun pertsonari edo egoerari, begi hutsez ikusezinak diren lerroak ezartzea bezala, ulertzen duz nik mugak jartzearen asunto hau, ez? Mugak jartzea ez da, aserraldi batean atea itxi eta joatea, edo nire pentsatzeko modua edo nahi dudana besteari inposatzea. Mugak jartzea da, begi hutsez ikusten ez diren lerrotxo horiek jartzea. Lerroak bai, baina ez dakit nola ulertu zehazki lerroiek adibideren bat okurtzen zaizu. Bai, lerroak diot, ez direlako, alako marratxoak edo ez da pareta bat ezartzea, ez? Adibidez, imaginatu, nire bikotekidearekin dudala ohitura ostiralero joateko afaltzera. Eta behar bada iristen da ostiral bat ez dudana joan nahi. Hor, muga bat ezartzea izango litzake, ez? Lerrotxo hori esatean ere bikotekideari, ostiral honetan ez dudala joan nahi. Edo lan eremuan, asko gertatzen den zerbait da, gure ardurapean ez dauden gauzak egokitzen zaizkigula, eta hor baita ere, esatea ezetz edo hau ez agokit niri, lerrotxo hori ezartzea izango litzake, adibidez. Hala ere Irati, zergatik kostatzen zaigoen beste lerrotxo horiek edo muga horiek jartzea? Zen niri behintzat, ezetz esatea asko kostatzen zait. Bueno, normala da, hasieran nik uste den hori kostatzen zaigula mugak jartzea ze ez gaude ohituta, ez? Hasieran oso bortitza egiten zaigu ezetz esatea edo deseroso sentitzen gea, egoistak ere sentitu gaitezke, baita ere pertsona askok momenturen batean lotzen dugu muga bat ezartzea zigor bat ezartzearekin, ez? Naiz eta hau errealki horrela ez den, edo gure haurtzaroan gure mugak ez baldin badira mantendu, edo bortitzak izan baldin badira gurekin, edo inbadituta sentitu bagera, askoz ere zailtasun gehiago ditugu gero heldutasunean muga hauek jartzeko, ez? Eta zailtasun horiek zerikusia handia dute, adibidez, gatazka bat sortzearekin. Beldurra ematen digu gatazka bat sortzea gure bikotekidearekin, gure lankidearekin, gure familiarekin, eta gatazka hauek ez emateko, ez ditugu nahiaina edo behar ditugun muga horiek jartzen, ez? Edo adibidez, beldurra eduki dezakegu, ea baztertuak izango garen, muga hori jartzeagatik, edo behar bada maitatzeari utziko diguten beldur, ez horren aurrean, edo baita ere, lehen esan bezala, oso errudun sentitzen gea. Terapian nik asko entzuten dut, Irati, muga jartzen baldin badut egoista izaten ari naiz. Edo neregan pentsatzen badut egoista izaten ari naiz, eta hau ez horrela, ez? Baina egoismo horrek, edo berekoia izate horrek, zailtzen du muga edo lerrotxoiek ezartza. Eta baita, besteari min egitearen kezka edukitzea. Hau bereziki asko ematen da familian, edo niri behintzat, nire familiari jarri behar diodanean muga bat, beldur asko ematen dit muga hori jarrita
min egingo baldin badiot, nire gurasoei, edo nola esango diot nire aitari, ez nagoela ados beak planteatutako plan batekin, edo nola esango diot nire amonari zerbait, ea zer pentsatuko duen nire inguruan, ez? Maite ditugun, oiei, muga jartzea kostatzen zaigu, min hori eman diezaiokegulako, edo hori delako gure ustea. Hor gainera badago emakumeok bereziki, errua bezain zur muineraino sartuta daukagun zerbait, eta da, konplazentziarena, ez? Nola saiatzen garen, beti ingurukoak egon daitezen, nahi baduzu ondo zainduta, eta ez gaitezen izan bortitzak, edo ez gaitezen izan, ez dakit, zorrotzak ez esaterakoan, edo mugak jartzerakoan. Bai, ala da, emakumeongan konplazentzian ikustu dut oso presente dagola, pertsona guztiek daukagu joera bat, gure ingurukoak zaintzera, ez? Eta emakumeongan, bai hezkuntza aldetik, historikoki, zaintza hau oso presente bizi dugun zerbaita, eta horrek eramaten gaitu, besteen beharrak beti lehen estera. Orduan, besteen gauzak edo besteen desioak edo besteen beharrak aurrean jartzen baldin baditut, nire buruataz astu egiten naiz, ez? Farotxo bat izango bagina bezala, hor gaude argia jartzen beti kanpora, eta horrek ere asko zailtzen du, momenturen batean muga bat jartzea. Eta baita ere, mugak jartze hortan, zailtasunak nola esan. Terapian batek esaten zian, bai Irati, mugak jarri bai, baina nola esango diot, ez? Ze hitz erabiliko ditut. Askotan ezakigu nola komunikatu edo ze hitz erabili, muga hauek jartzeko garaian. Eta baita ere, esan, mugak jartzen ditugunean, nolabait gure burua erakusten dugu. Ze nik muga bat jartzen baldin badut, da, zerbait ez zaidalako gustatu, edo ez nagolako prest zerbait sostengatzera, edo, esaten didatena nire beharretatik aldenduta baldima dago, eta horrek nolabait nire nortasuna erakusten du, nor naizen ni erakusten du, eta honek ere askotan beldurra ematen gaitu, eta horrek eramaten gaitu baita ere, muga horiek jartzeko zailtasunak edukitzera. Ni hasi naiz ariketa bat egiten duela gutxi, ez dakit azken urtean edo, eta da, emailak idaztearena gizonek bezala. Orduan, batez ere zerbaiti ezetz esan behar diodanean, ez dakit lan kontuekin, eta zerbait oso argi baldin badukat, dauzkagun baliabideekin, eta dauzkadan ordutegiekin, eta ezinezkoa dela. Badakit joera ateratzen zaidala esateko, sentitzen dut, baina azken aldian oso lanpetuta gabiltza, eta orduan ezin dut, baina agian urrengoan lasai ezagize, eta hartzen dut 4 parrafo eta 4 ordeneko nire emaila, eta egiten diotalako garbiketa bat, eta esaten dut, ez da posible, urrengoan galdetu lasai, agur, eta ematen diotalako beste errepasotxo bat. Norbaiten nahi badu, ariketa moduan hartu. Bai, ongi etorria, zura adibidea. Argi gelditu zaidana da, deno dauzkagula gure beldurrak eta gure ezinak, ez esateko edo mugak jartzeko, baina nola hasi gaitezke horri aurre egiten. Ze interesgarri zure galdera, Ane. Ohikoena, normalean da, muga horiek, zailtasunak ditugunez, muga horiek jartzeko, egiten ditugu egoera asko tragatu edo tapatu. Txikikeriak izan daitezke, baina egiten ditugu tapatu. Eta gero momentu batean guztiak gainezka egiten digu, eta modu txar batean, edo modu desegoki batean, aldendu egiten gara, edo muga hori jartzen dugu. Neri adibidez, gertatu izan zait askotan, denak gainezka egin, eta batean hasi aurrekoari, nazkatuta nago guztiaz, onaino, ez dut honekin jarraitu nahi, bale, ez, garrasika, gauzak oso modu desegoki batean esan, atea itxi, modu txar batean, eta berbalki baita ere, mina egin, ez? Muga horiek ez ezartzeagatik, lehenago edo hasiera batetik. Zentzu horretan, garrantzitsua da, komunikazioa edo nola komunikatzen ditugun muga horiek gainezka gauzak egin baino lehen. Beraz, kontua ez da bakarrik mugak jartzea, izan daiteke muga horiek noiz jartzen ditugun eta nola jartzen ditugun, eta baita nola komunikatzen ditugun ere, edo nola esaten ditugun. Bai, hori da. Zentzu hortan,
nik beti gomendatzen duten zerbait, da muga bat jartzen dugun momentuan, saiatu gaitezen alik eta argien eta zehatzen izaten, ez? Alde batera utzi behar ditugu oso globalak diren esaldiak, ez? Beti berdin, hau asko esaten dugu, beti berdin gabiltza, nola beti berdin, ez? Zehatzago izan, ez? Hau egiten duzunean, zehatza, ni horrela sentitzen naiz, edo hau eskatzen dizut, gauza zehatz hau egiten duzun momentuan, ez? Adibidez. Gero, beste gai garrantzitsu bat da, une egoki bat aukeratzea mugak jartzeko, edo guztiontaz hitz egiteko. Azkenean, presaka baldin gabiltza, seguraski nire komunikatzeko modua, azkarra eta nahasia izango da. Muga bat jartzen dugun momentuan, elkarrizketa bat egon beharko luke, eta horrek eskatzen du, momentu lasai bat aurkitzea edo ematea guztiontaz hitz egiteko. Eta gero, askotan ez dugu egiten, eta egin beharko genukeen zerbait da lehenengo pertsonan hitz egitea. Zer gertatzen zaitan? Neri. Ez besteari edo hirugarren pertsona bati, baizik eta neri. Zentzu hortan esaldiak hasi gaitezke. Hane, zuk hau egiten duzunean, ni sentitzen naiz, ez dakit zer modutara eta eskatuko nizuke, hau berriro ez ematea edo hau berriro ez gertatzea. Baina, enfatizatuz edo energia jarriz neri gertatzen zaidan horretan. Eta gero, baita ere, lagundu dezaken zerbait, da erakustea ze ondorio izan dezaken muga hori salto egiten baldin badiogu muga horrei. Ostras, hau berriro errepikatzen baldin bada, ja ez naiz gehiago geldituko, edo ez dut hontaz gehiago hitz egin nahi, ez? Muga hori, baina eta berriro salto egiten baldin badiogu. Eta dena ondo azalduta ere, eta guzti horiek ondo aplikatuta ere, parekoak ez duenean muga hori errespetatzen, zer? Hau egoera zaila da, baina batzutan ematen da, ez? Eta, ohituta gaude gauza asko berbalki adieraztera, eta zentzu hortan lagungarri izan daiteke, modu konduktualago batean, probatzea muga hori esaten, ez? Gehiago alderdi fisikoa erabiliz, lekuz aldatu, keinuak eginez, eta hala ere, aurrean dugunak, baina eta berriro salto egiten baldin badio ezarritako muga bati, behar bada planteatu dezakegu harreman horrek nora eramaten ari gaitu, olako harremana nahi dugun eduki, ez ulertzen dut, ez gaudela prest, behin mugak ezarrita aurrean dugun hau, baina eta berriro salto egiten baldin badabil muga horietatik, ez? Orduan, zaintza bat eskatzen dugu eta errebisio bat gure harremanekiko. Ari gara hitz egiten guk mugak jartzeaz eta nola komunikatu ditzakegun horiek ondo, baina bestek mugak jartzen dizkigutenean guri, asmatzen dugu horiek kudeatzen, badakigu zer egin halakoetan? Bizkat zaila da adieraztea. Ze normalean muga bat jartzen digutenean, badago gure alderdi bat rebelatu bezala egiten dena, ez? Ostras, muga bat jarri diate. Ostras, ja ezin dut gauzak orain arte bezala egin, edo ostras, esan didate, enaizela kontuan hartzen ari aurrean dudana, ez? Eta gehiengoetan, ateratzen zaigun lehendabiziko joera da defentsa moduan. Ez? Esaten dugu haizu, baina muga hau, behar bada, aserre jartzen geha eta zentzu hortan, nik uste dut, hor badagola momentu bat hartu behar duguna, guk gure buruarekin muga hau jasotzen dugunean, ez? Eta errebisatu, muga horrek zer mugiarazten dit. Muga horrek ze eskatzen dit niri, ze muga batek beti eskatzen du zerbait. Eta eskakizun horretan, baitare, nik parte hartu dezaket. Ze mugak ez dira zerbait inposatzen dena, mugak negoziatu daitezken zerbait dira, ze aurrean dugunak ez du zergatik gu bezala pentsatu behar, edo gu bezala egin behar. Orduan, niri muga bat jartzen baldin badidate, nik esan dezaket, muga honekin ados nago, edo ez, edo zure muga hau baldin bada, nik ere beste muga bat jarri dezaket. Hor badago, lanketa bat jasotzen dugun hortan, arnasa hartu, nola jasotzen dut hau, eta zer egin dezaket honekiko.
beti ere pentsatzen dut, empatiarik eta potentetxo bat egin da bideo horretan. Mugak jartzea zaritu gara, baina esango dugu lehen denboraldi hau ere heldu dela mugara. Irati, nahi duzu eman azken mezu bat edo azken gogoeta bat? Bueno, esango nuke mugak jartzea zerbait oso sanoa dela, erlazio sakonagoak lortu ditzakegula horra, errespetu bat baitare gure buruakiko eta bai zaintza bat bestearekiko ere, eta inoiz ez dela berandu mugak jartzen hasteko, hori esango nuke. Eskerrik asko hausnarketa honegatik Irati, eta gainerako guztiengatik ere, uste dut entzule askoren izenean hitz egiten dudala, esaten dudanean asko ikasi dugula zuri entzunez, eta oso gustura egon garela, mai buelta honetatik kanpo ere egongo gara, eta ea badaukagun berriro ere maira itzultzeko aukera. Eskerrik asko. Eskerrik asko zuri, Ane, plazer bat izan da, zu ezagutzea eta guztiontaz hitz egitea, eta elkarrekin denbora hau partekatzea, espero dut gure ikusle eta entzulek hemen hitz egindako guztia ongi jaso izana, eta ea elkar ikusteko aukera dugun aurreago. Ondo ibili. Eskerrik asko. Ez zain ondo, osasun emozionalaz, Irati Perez eta Ane Zuazu Bizkarrekin. Hiru Damatxok, EITB podcast eta gaztearentzat ekoitzitako podcasta. Eta zu, zer modu zaude?